zatia nolakoa izan da gure klaseko elkarbizitza. Hori, hasieran danak desberdinak ginen, eta baina pizkanaka danon artean superrondo moldatu ginen, eta klaseko giroa izan zen superrona. Eta hori zer suposatu dau urte hauetan, errestasunez lan itxea, eta danon artean konexioa bat eukitzea, eta hori divertitzea, ez dakit, etortzea klasera eta gogoak eukitzea. Nerea musika naiz, gizarte integratzaileko lehenengo mailako ikaslea, eta pizkate nahi dizuegu azaldu gure gelako harremana eta holan, eta giz esan da oso harreman honak hau klaseko guztiak, oso ondo eramaten gara, konfiantza hartzen goiaz pizkanaka, eta nire partitik oso gustora nau, eta holan jarraitzea espero dugu. Ni Abimet naiz, nereak gelakua, eta nereak azaldu dago klasean harremana oso ona taula, eta gero nik esan behot, irakasliekin eta daukun harremana estua dela eta gertukua. Azkenean da modulo bat jende askoz garena besta, eta azkenean da irakaslien partetik gurekin gertutasun gaixa daukela, eta edo zer gauza bete garela laguntzeko, eta klaseko arazuekin, zure klasetik kanpoko arazuekin. Eta hori, oso positibo.